Bueno, Laizzer nesakeko dantzarek etorri gero Nat plazara eta dantzatuko dituzte, jota, harinarin, porru salda, neska dantza eta bueno, dantza asko. Eta garai batean nik dantza horiek dantzatzen dituen. Ai, zenbat oroitzapen. Ui, guapas! Ze, ondo? Ze, printze urdinaren zain? Bai, printze urdina ez, baina bentxe printze berdea igual, bai. Hau izaltzen denik. Pasa, Pomar. Bueno, Pomar eta kompainia. Zer goz, ongi? Joda, aspaldiko. Bai, aspaldiko. Bizia gara, ikusten dut, beti bezain ongita. Bai, ongi. Forman. Ongi. Maratoiak eta gorritzen handikan. Bai, zizten du. Bueno, bol baietzen gabiltza. Zu erronka zarea zara, kirolaria, ze, igual parte hartzeko... Bai. Bai, be. Eta Andrikin? Lagunduko jazu. Bai, Orduan bai. Obi igual etortzen baldin mazera, bere bagoez konfiantza benarik egin igual zurekin gehiago. Ordo, bos baiet? Venga, bos baiet, zuere, bos baiet, hau alaba duzu, ezta? Eta hemen geratuko da, zuekin batera. Gintuko zate? Guekin, venga, batzuetan igual laguntzen dut gainera. Bil, tanudan beharrena. Bueno, a ver, zuzendari, antxa, vale. Bueno, bakizte, 5 minutuan galdera egingo izkizuet, eta alegindu ondo erantzuten. Demora, 5 koloretakoak dira, zu itzalgailuak. Extintoreak. Hoi da, extintoreak. Ze koloretakoak dira? Kanpotik. Bai. Gorriak. Gorriak bai? Bai. Denbora. Barkatu. Bueno, ez, Parra igual, dakit. Bueno, le sakan gorriak dira, beran euskalo. Ze beran edo zin gauza erraiteke. Rollo nian, Bai, ya zautzen egana. Ordon, zu itzaltzailuak, gorriak. Bai. Bai, zuzen! Loto, ondo zidiata, ongi! Bueno, etxeko ekonomia, nork eranpetun da ardura? Betikoa. Abea, etorri. Venga, bazten ba. Pendiki. Hauek, ja laguntzen duzen pixka bat. Demora, marrazki bizidunetan zein produktu marka erabiltzen zuen beti koioteak. Bai, ama. A ver, koiote, mik, bai. Gailu guztietan, TNT. baina bazen marka bat. Dinamita. Bai, baina marka, izen bat. M. A ver. Acme. A ver. Acme. Acme, bai. Bai. Denbora. Acme zer. Acme el amor. Ze, berak botado lemiziko, Acme el amor. Nik intutu jarraitu. Naiz eta pentsatu gauza bera, baina... Ez que beti pentsatzen dugu en lo único. Ez da pentsatu. Bueno, ordon, Acme, bai zen orden. Koiote eta korrekamenaz, mik. Bai. Bai, ezta? Bueno, ordon, marka, Acme. Bai, Acme, zuzen! Ongi! Kaka, bertze bai, bueno, horrak, berra jo. Bueno, Pombar, 9 segundo besteik ez, 29, eta 40 patrikan. Martxontan, ikara aitzongi. Aitzongi hori. Bueno, a ver, demora, nor da azken tangoa Parisen filmeko gizonezko aktore protagonista? Azken tangoa Parisen, último tango en París. Marlon Brando. Bai? Bai. Demora. Ui, último tango en París. Amorezko historio bat. Zuk ikusten zu, Rambo, Rocky... Bueno, ordon, aktore gizonezko protagonista, Marlon Brando ziur, zalantzari gabe. Bai. Bai, ezta? Bai. Jarran dago. Bai, arrana dago. Bai, Marlon Brando, ongi! Ongi. Makina, Bikote ona. Taka, ya duzenia. Hori da, bueno, 60 euro eta garrantzitsuena, 37 segundo besterik ez. Horrela, 5 minuto. Zuek atletismoa eta jarretu guzti pixka. Ze? Pixko bat, bai. Pixka bat, horregatik, venga. Demora, atletismoko zein modalitatean da ezaguna Yelena Isinbayev. Pertiga. Pertiga, bai? Bai. Demora? Bai. Demora. Pertiga, jauzia? Bai. Bai? Pertiga, jauzia. Pertiga, jauzia? Ez. Vale. Jabalina, bestia. Pertiga, bai. Eta bestia da jauzi, Vale, salto. Orduan, Yelena Isinbayeva, ala. Pertiga jauzia? Bai. Bai? Bai. Bai, ondo, marko euro, ongi. Zaloto, Martxa bizka. Jak. Ui, amazten bat iru. Ja, 80 euro ja patrika. Faltzera ditan gara. Ia, faltzera, 80 eta kopa da dena. 46 segundo besterik ez. Bueno, hombre, a ver, klariena, tak. Euskara ikasten trebea zinen. Nor, deklina bidea. Oitenak ondo ikasten dituen. Bain, biru. Matematika, Bai, matematika, Bueno, izan diteka matematika edo zenbaki erromatar bat olako zerbait. Vale. Zer nahi dago, a ver.
Erromatarra. Zenbaki erromatarra? Bai. Venga, vale, orduan, eragita matematikoa. Apuntatu lurrean. Venga, vale. Parentesen artean, Denbora, 2400 eta 57, 457, bider, 75. Irurogeita mabost, zazpi bost. Itxi parentesia, ken 2235. 2235. Eta ja, karretera gehiago ustuz lan lehi. Listo? Venga, bai, bota. Hasi. Bai. 2457, bider, 395. Parentesen artean. Eta maitza horrik ken 2235. Venga, hau papo bar. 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 Bai, bai. A ver. Amabi. A ver. Hola, eta gero, 59, 35. Hola, sufritzen bizka. Txe, rubia. Zuk erranta berak tintatu. Zazpi bider bost, 35, eran kentzun diru. Zazpi bider lau, 28, gehiru, 31, bat. Eta hiru, 14, gehiru, 17. Orain gehiketa. Hau zer da? Venga, bota. Zazpi, sortzi, A ver, hau zein zen? seguro ongi daola. Ez. Seguro ongi daola. Bueno, repasatu, tapa. Amabi. Calma, ánimo, venga, aupa, bigote, venga, aupa. Venga, we can. You can, Obeto, you can. Venga, va, dita iru, you can. Lau zazpiez. Zortzi. Joder. Eta bat. Cago en Dios. Seguro, venga. Ez dut ikusten zenbakiak, goña. Ja, eber, Zero. 0, lau. Haurizak ez da. Hau bat, bi. Bederatzi, Bederatzi, bat, mami espetu. mila zortzireun. Hemezortzi mila. Ez, hostia. Zinda. Bat, bi, hiru. Eunda laurogeita bat. makimila. Beretziun eta berrogei. Hoi da maitza? Bai. Seguro? Ez, denbora. Bai, venga, Denbora! A ver, txalo bat. Quieto, hostia. Bat enien da bat. Txalo bat. Onda. Hala, indako, seiak eragatik. A ver, zuzendari, Mariona. Irati, ez da iruditzen. Ez txapuza, Hain bertze denbora hau asmatzeko. Etzen, bain zaila? Txuguela €80, gaitzi bat nimago, direk 20 gutxigo. Erantzun, okerra! Erantzun zuzena zen, 182.000 eta berrogei. Urbil bizarete, baina txarton, nun bat ere bakatzen bat. Beraz, hogei euro nire patrikana. Bueno, oain txalo bat. Deixat, ez, bueno, bat duia gehiago, a ver. Oso ondo, nahikoa. Oiga, bazera horrela. Txarra izan da? Hori gautik. Hori da, iru eta meika, Utsi bazen... Hain ongi bain arte, Bai. hain bertze, hain denbora gutxia hortu eta dirua patrikatu orain. Izugarri zu denbora pila gastatu, eta horretaz gain, 20 euro galdu. Gabo, Ja. napa. Estrategia txarra izan Iru du. eta meika. Bai. Denbora, zein da Pisako dorrearen estilo arkitektonikoa? Zein da Pisako dorrearen estilo arkitektonikoa? Da hola. Pisa, Nola da Pisa? estilo A ver. arquitectónico Pisa nola da? Torre de Pisa. Hola, oker okito. A ver. Eskubira, Estilo hola. arquitectónico Torre de Pisa. Hau da, Pisako birrubiuak. Romántico. Romaniko. A ver, jarri hola, Pisa, Está bien, hola. da, Dorrea, jarri hola. Okertuta hola, ez? Venga, A ver. para el romántico. Romántico. Erromanikoa, Bai. denbora. Ni idea. Romaniko, bai. Bai, No, da Osea, igual. erromanikoa adibidez. Adibidez. Izan daiteke, bai, izan daiteke gotikoa edo mozarabe, edo auskalo. Baina zuen erromanikoa. Erromanikoa, Pisako dorrea erromanikoa. Bai, erromanikoa, bai, txalo bero bat. Ongi. Bueno, 1 euro, mira. Lenguan, ken, eta orain jakin gabe eta gabarrura. Ongi, 80 euro, ezta? Bai. 80. Iru eta 38. Bueno, ongi zuazte. 80 euro, iru eta 38, minutu eta piko falta.
Eta minutu de pikoan iten da denbora asko. Bale? Iten da galdera asko. Bueno, zuek zer moduz musika eta garai bateko musika? Segun. Segun? Bai. Zui ja zenbat urte, berroita? Berrogei. Ah, berrogei? Ja, berrogei. Ja, berrogei. Ja, ba, ustia, pasatzen dela, azkar. Bai. A ver. Ez duen esan behar ezer, ez duen esan behar. Venga, a ver, demora, Juan Pardok zein musika taldetan abestu zuen. Juniorrekin, Juan Pardo eta Junior. Galdetu. Juan Pardo. Juan Pardo. Nokin jozu. Juan Pardo ze taldean. Mira. Juan Pardo ze taldean, Juniorrekin. Juan Pardo. Tiri. ¿Bakizue? ¿Bakizue? Ya está. Juan Pardo, Ya los está. brincos igual. ¿Cómo que ya está? Ya está da eyaculador precoz Bai. txinatarrez. Ya está. Badakizue? Ah, no. Ah, euskadi Juan Pardo, idaztea. dakizue. Bai, txiste txarrak eta euskadi idaztea. Juan Pardo ze taldean. Juan Pardo, eta Junior ze taldean. Idea? Pues, A ver, Juan Pardo eta Junior. ez dakite. Ez dakite? Los brincos. A ver. Nik esate dizuet, baina ez da hori. Los brincos, demora. Denbora. Bai. Adibidez. Adibidez. Erramanikoa bezala. Adibidez. Juan Pardo, acaba tío. Bueno, Juan Pardo, nik ikusi nuen Juan Pardoen kontzertu bat, mailua zen. Juniorrekin ez, bera bakarrik. Eta berari mandiot pista bat. Joder. Ah, pues mira. Hau zer da? Brinko. Bai, brinko, ondo, euro, ongi. Taka, Ba, es que pizza hori manta, acaba. Jode, ba, mira un txiki, ez dakit, bost salto ento. Bai, minio bat, eritzen hori minio bat. Bai. Zergatikan ez. Ehun euriko. Taka, bueno, hoi euro, 100 euro patrikan, lauta hogeita zazpi. Oinikan, hogeita mairu segundu. Oinikan, bido iruiteko aukera badago. Ui, ez du dire. Hombre! Bueno, guazen azkar, bestela. Venga, vale. Jarri metxa, a ver, demora, zenbat urtetik behin egiten da Bilboko makina erremintaren azoka. Zenbat urtetik behin egiten da Bilboko makina erremintaren azoka. Bi. Bi, bai. Denbora, bai. Bai, seguro, Bai. denbora. Bi urtetik behin. Baiet. Bai, taka! Bertze bai euro, 120. Lau eta hogeita mezortzi. Tantzainak hor, Bai. leku hautzin behar, urrengo galdera. Demora, zen izenez ezagutzen da egun latinez Kartago Nova zena. Cartagena. Bai, Cartagena. denbora, seguro? Bai, bai, Cartagena, 20 euro. Taka, zema ja, 140. Zema, 140, lau eta 45. Dantzainak hurbil, beste galdera. Denbora, Shakespearen obran nori izan zen Claudioren etxaila. Shakespearen obran nori izan zen Claudioren etxaila. Otelo. Seguro? Bai. Bai? Bai, denbora. Denbora! Ai, lauta berrogeita hamabost. Txubi, o no txubi, izan, ala ez izan. Ez Hamlet! Oh! 20 euro. Venga, azkar, daka, epa. Ez du direla. Lauta berrogeita hamabost, 5 segundo. A ver. Bueno, ba, pixka eta hortikan atera gara, ze dantzarek eta hor daude, eta bueno, ba, utzi behar dugu jendia hor lase herrian. Ordo, mira, 5 segundo besterik ez. Nik netzat ontzat emango dut. Ze 5 segundo, galdera, eta erantzuna botatzeko igual denbora gutxi da. Orduan, segurez izango da 20 euro galdu. Baina, zuek ikusi, nahi batzute arriskatu, eta bestela ez. Ez, 5 segundotan ez dugu esterik ematen, ez? Eustot ez duela merezu, Ez. sober arrisko. Vale, orduan, Bai. ja, Bai. ontzat ematen dugu, denbora gortuta, zenbat euro? Bai, egun da hogei. Egun eta hogei euro? Bueno, ez da batera izki? Ez, erdiago. Bueno, egun eta hogei euro, baina nahi zan ezkero, izaten aldean 240. Bikoitza ala ezerrez. Horretarako, probatin behar, gainditzen zutela, bikoitza lortu. 240, baina ez bauzute gainditzen, dena galduko duzu. Orduan ja, ni hortan nahi sartuko. Papa, bikoitza ala ezerrez, zuek ikusi. Beste momentu batin igual bai, baina orain jendeari molestatzeko eta... Ah, bueno, vale, errespetuarekin, bueno, oso ondo. Ez, pixko zaila izan dira. Ah, bueno, zaila? Zaila, Bueno, jendea hor dagoelako, horrat begira, eta Bai, hor izan sartu daiteke. Egun da hogei euro derki dire. Egun eta hogei dia, ez? Bai, venga. Vale, orduan, egun eta hogei, planto? Planto. Venga, bazorena, bikote, oso ondo. Txalo, bro bat, pixkat, hola, oso ondo, taka. Guazen hain dantzak ikustia eta trago bat aterako duzu, ez? Tiro horrekin dutzan. Bueno, parrilla, tori txartela mesedez. Eta guazen, desakako dantzariak ikusteko. Zerratu batekin. Showak jarraiko behar du. Bai? Venga, Biharte, bilako dantzariak bat. Bantxe, gato. Venga, oso ondo.